2014ak argazki eder ugari utzi ditu Ipuruan. Bixente Oiartzabal ere semea lagun gozatzen ari da. Lokatz askotxo irentsi eta izerti dezente isuri ondotik, etorkizuneko zalei, Eibarren hortasuna erakusten. Gure partetxoa, bai, izaten dute badaukeela, baina benetan lortu dutenak beraie dira, ez? Da, orain tokatzaiu guri, kanpotikan disfrutatzea. Gustora dabiltzaita semeak, Real Madrilen bisita une berezitzat hartu zuten. Nork esan Bixenteri semearekin merengeak Ipuruan ikusiko zituela. Guz sekula ez genuen pentsatuko, txikiak ginen Eibarrek lehenengo mailan jogatu zunik. 10 urteitako ikusten dute Eibar lehenengo mailan da, ematen du gauza naturala dela. Oso gauza zaila da eta hile milari bat, Eibar lehenengo mailan egotea. Lanarekin dena posible omen, orain gozoaz gaindi etorkizuna lantzen. Eibarrek geroz eta zale gazte gehiago dauzka, ilusio sortzaile da talde armagina. Iraganean batzuek eginiko lana fruituak ari dauzten.